www.radiofoggia.info. Sararen eta beste amago sanideren bizia eraman duen urrunketak aktibo jarraitzen du oraindik ere. Sakabanaketaren mapa aldatu egin da, baina asistitzen jarraitzen du. Kilometroak aldatu egin dira, eta gutako askorentzat orain gutxiago dira, baina hor jarraitzen dute, euskal presoen eta haien familien eta lagunen arteko distantzia ezarriz. Zailtasunak, ezintasunak, arriskuak eta biktima potentzialak inposatuz. Badakigu ez dela bide erratza, baina bidezka desorosoenetan ibiltzen ikasi dugu. Zailtasunak, impotentzia eta mina ezagutzen ditugu, baina elkartasunaren esanahia, eskuetzanaren beroa eta konpromisoaren balioa kalkula ezina ere ezagutzen ditugu. Lan egingo dugu, lanean jarraituko dugu eta ondo egingo dugu. Erantzukizunez, duintasunez, izan ere, sakabanaketaren biktimekin dugun zorra da erantzukizunez eta duintasunez lan eginez haien aitortza lortzea. Errebantxismori gabe, bideak itxi gabe, min gehiago eragin gabe, sufrimendu guztia desager daitezen eta gertatu dena berriro gerta ez dadin.